Goi, garaziren gurasoak, garazin zabaletaren gurasoak, etor daitezela hemen aintzinean da zai, bai? Batarratzen gara, Basaburuan, Igoban Ilaberaz, Basaburuko Euskal Gintzaren izenean, Oiana Larrandaburu, Sobitako ikaskolako zuzendaria. Berhanatik zunbaiten izerdi eta unuri lan nahi esker, egune muegizuntza der muskak gabilten dugu. Ez dezagun ahatz, gua ikutzin, debekuz debeku, borrokaz borroka, unan beste jentek egin dien lana. Euskal Herri, zunbat Margaita, Bakieka, Hubert, Ayande, Beñat edo Juge, Euskal Nante bidukatu dira. Eta geoztik, ez zuten Basaburuko bazterrak zeharkatu. Igan ekainan, berria jakin bunilaik, izigarriko bozgailua eta harrotarzuna senditu gintin. Hatxarriko isilbeko lanak, herrialde oso batetako lanai lekia utzi dio. Sibeoko soko desbardinetan, sekilan ezagutu ez dugun korrika kultural abeatsa eta hanitsa izan da. Herritarrek, Euskal eta nula ez aikai, gueak sentimentia jakatsin ahian. Bai, denak Euskalia, Euskara gara. Ez dezagun ahatz, korrika agarrutu ondu, buitan jakaitu behar dira. Ospazietan, magazietan, karriketan, alkartetan, kirolin, gune publikoetan edo administrazioan, Euskak behardin lekian hartu behardin. Ekialdetik mendebaldilat, atarratzetik bilboat, Euskal argiak, Euskal Herriak zeharka dezala. Euskal Herriko aekako lehundakari den Maidererik eta Nazio Kontseiluko Bixente Klaberrik hartuko dute hitza aekaren izenean. Igora ikasela oholtzara, egin batera... Arrazihun, atahatze eta basabila. Mira, bederatziredun talorgoita bostiko, maiatzaren umeka amikan, hemen bertan atahatzen laugarren korrika abiatu zen. Lehen kilometroa jakesakarkahaik eraman zuen, langabetuen kolektiboaren izenean. Ondotik, Solange Sibitxek, Siberoko ikastolen izenean. Eta horrela, 2000 kilometro egin eta gero, Iruñean bukatu zen. Eta gaur behiz ere Basabuian gira. Bai gaur, Siberuan besta eguna da, baina aldarikapen eguna ere. Gaur, ataratzetik Bilboraino eramanen gaituen bilbira, badu zenbait parekotasun gure hizkuntzarekin. Herri oso bat zeharkatzea, herri oso bat lotzea, eta herri oso bat bizirik sentiaraztea. Eta kilometro, Euskara gara, oiukatuko dugu. Ekak lehengo behar berberak dituela, Euskararen aldeko kontzientzia piztea eta aekaren eguneroko lana indartzeko dirua biltzea. Egungo olako administratiboek ez dute bermatzen Euskal Herri osoan Euskaraz bizitzeko aukera eta helduen Euskaluntzea finantziazio ezegonkor eta murriztaileen menperago. Euskararen egoera larria da eta jotzi politiko eta estruktural bat behar da. Euskararen minorizazioa gainditzeko, ofizialtasun falta, oldarraldi judiziala eta instituzioen atzera pausoak Euskararen garapena oztopatzen ari dira. Horren aitzinean, helduen Euskalduntzea ardatz nagusi bihurtu behar da, doakoa eta unibertsala izanik. Iparraldean, 2050 Euskaldun gehiago beharko
Ipar Euskal Herrian hiztun kopurua eguneko 30 iristeko. Ea, aetan apustua onartzen dugu, baina horretarako baldintzak beharko dira. Lidergo politikoa, hizkuntza politika sendoa eta baliabide errealak. Alabaina, korrika ez da kilometroak egitea soilik. Ez da ligunkoa eskuetatik eskuetara pasatzea bakarrik. Engaiamendua da, Euskararen aldeko engaiamendua. Eta 24. korrikan argi dugu. Euskara gara. Euskara gure identitatea. Euskara gu gara. Eta gu gabe ez dago euskararik. Horregatik gaur hemen, gaur eta beti, euskara defendatzeko, maitatzeko eta transmisioan segitzeko. Iparraldetik hegoaldera eginen dugun bideo honek erakutsiko du euskarak ez duela mugarik. Korrikaren erritmoan, tipi-txapa, herri bakoitzak euskararen plaza bihurtzen da. Pertsona bakoitzak hizkuntzaren zaindari tipi, baina indartsu. Eta argi esaten dugu hizkuntza hau ez da geldituko. Eramanen dugu aintzina, emanen dugu bizia, lanean, eskoletan, karrikan, sare sozialetan, lagun artean, musikan, ametsetan, eta bilpon bukatzen denean ez da azken kilometroa izanen. Ez da azken oiua ere. Korrika finitzen denean berriz hasiko da, ikasgelan, ostatuetan, familia bazterietan eta kantu berrietan. Euskara gara eta ez da sekulan geldituko. Euskal Irratiak, Ipar Euskal Herriko euskarazko irratiak dutzen dute Euskal Herriako irratiari, Siberoko gotzari, Antxeta irratiari eta Antzio irratiari. Kalitatezko informazioa eskainiz. Azken korrikan, Garaziak urak zera idatzi zuen. Esna dadila piztia zeren kidea usaindu duelako izanen da, eta gu badakidu sua egiten. Aekan badakidu sua egiten. Beste behin amaika egunez, piztuko da korrikaren garra eta egin dezagun sua. Gora!